Gio generalak egunero bildu ohi ditu bere soldaduak patioan goizeko 7etan zenbaketa egiteko. Bat talde berria iritsi zen eta soldadu guztiek ezagutu nahi ditu. Bakoitzaren izena oihukatzen hasi da Gil. Mariano Rajoy! Hemen dago! Andoni Alaia! Hemen! Mariano Carballo! Hemen! Fermín Montero! Igurtzi berriak kamina? Zer! Montero! Igurtzi berriak kaminoa? Zuen gaina! Zuket! Zonder precio! Laat gaan zitten aan de Gio generalak ezin du sinetsi entzun duen berria. Tolosako Fermin mutiloa delako zuenean ziegara bidali du. Astebeterako atera eta hurrengo egunean zenbaketa egin ari dela. Andoni Alaia! Hemen! Mariano Rajoy! Hemen! Mariano Carballo! Hemen! Fermín Montero! Igurtzi berriak kaminoa? Denek zuen gainetara! Zuket! Zigara berriz! Baina oraingoan, hiria dutela! Azera ziegara baina oraingoan hilabeterako ziegan ordeak Tolosarra zintzo demonio portatzen da eta Gio generalak mutiloak izenarekin kolpetsuaren bat izan dezakela bururatu zaio. Badakit zer egin. Reiten. Badakit zer egin! Hurrengo egunean, izena bestera batera zengo diot! Atera du ziegatik eta goizeko 7etan soldadu guztiak formatu ditu. Formatu!